Aurtengo neguan beste hotz ez dut sekula pasatu. Ez kezatu, Agustin. Alemanian eta Errusian metro bateko elurra hemen dago. Eta 25 gradu zero azpitik. Bai, datorren astebururako hemen ere elurra dago iragarrita. Baina gehienetan ez dute asmatzen. Aizu, Agustin. Gaur goizean Andoniren bulegoan sartu naiz eta Bigoko psikiatriko bateko txosten bat ikusi dut mai gainean. Zuk badakizu zerbait horri buruz. Bigo? Galiziakoa? Bai. Ta horrez gain, Jarrito Abizeneko sendagile bat ikertzeko agindu du Andonik gaur bertan. Enekien ezertxo ere? Ba oso arraroa da. Ez da gize pentsatu, eh? Nekane, etzenuke besteren zereginetan, muturrik sartu behar. Ez dakit, baina Andoni Bigoko psikiatriko hori ikertzen dabilela pentsatzen dut. Eta intrigatuta nauka. Neska, neska. Sekulako desgustua edukiko duzu egunen batean, nagusiaren paperetan muturra sartzeagatik. Arrapatzen bazaitu ikusiko duzu. Aizu, nik ez dute zer txarrik egin. Nire lana ahalik eta ondoen betetzen zaitzen naiz. Hori ez da ordea zure bete beharra. Nagusiak ez digu ez zuri ez niri, hori ikertzeko agindurik eman. Eta? Beti egon behar dugu agindu baten zain gauzak ondo egiteko ala. Esan dizut lehen ere. Hori ez da gure bete beharra. Hortaz, utzi kontu hori alde batera. Interes partikularren bat ez baduzu behintzat. Interes partikularranik? Zergatik diozu hori? Oh, ez dakit. Baina esan duzun moduaren gatik, badirudi zerbait galdu zaizula Bigo alde horretan. Tira, etxazu tontakeriarik esan, Agustin, mesedez. Ara, nekane. Ni ere, lanbide honetan hasi nintzenean, zu bezalako xean nintzen. Baina, hainbeste kolpe jaso ondoren... Zer hartatu zitzaizun? Orainena izasiko nire gora bera kontatzen. Baina badakizu zer egiten duden orain, nire lana ahalik eta ongien bete, eta kitxo. Hori be, oso tristea da. Bazuk ere gauza bera egin beharko zenuke. Egidazu kasu, Nekane. Bai, aitatxo, bai.